Egitasmonen sorrera kokatu beharko genuke duela 21 urte edo. Nolabait ezagutzea biltzea izan da gure ardatzetako bat. Eta horretarako metodologia bat aplikatu izan dugu hainbat eta hainbat urtez, ezta. Ikusi genuen hainbat ardatz garratu beharrekoak zirela, ez. Horietarik bat pentsa nabarmen transmisioarena. Hor sortzen da 2007an EKATE. Euskal Kulturaren Transmisioa izeneko graduondokoa. Pentsatu nahi dugu, hilean behin izate horrek ematen diola halako esperientzia izaera bat, oso bibentziala dan formazio bada, entzumenean oinarrituta dagoena, slow unibertsitatea edo patxadaz biziko dan formazio eta talde bizitza bat garatzeko, ez badu magia berez asteburua izateak. Sarritan, eskoletan hitz egiten da murgilketa linguistikoaz, baina murgilketa kulturala gure iritziz oraindik artikulatu gabe dagoen zerbait da. Eta zentzu horretan proposamen honek aukera ematen du hainbat gaien inguruan sakontzeko, kriterioa sortzen joateko, irizpidea izatea, kultur bizitza batean baita ere iritzi propioa izateko eta kritikoa izateko eta oinarrian dauden botere harreman guztiez hausnartzeko eta leku duin bat eraikitzeko baita ere pertsonalki. Beti bilatu izan dugu nolabaiteko konplizitatea kultur sistemako protagonisten eskutik. Eta guzi horrek ahalbidetzen du nolabaiteko transmisio uneak eta momentuak sortzea. Kultur sistema bera aldatzen doan bezala, gure gelara hurbildu den ikaslea ere aldatzen ikusi dugu. Esango genuke azkenengo edizioetan gaztea dela, formatua euskaltzalea, bere euskaltasunari forma eman nahi dion profila, hori segurazki ez da aldatu, hasieratik ona. Antzokietan ikusten da, literatur klubetan ikusten da, nola emakumea dabilen eusten, neurri handi baten, eta hori aldaketa sozial importante bada, eta gure gelan ere hori ikusten ari gera.